Screencast labur honetan ikas dezagun Camilo plataforman nola sartzen diren lehenbiziko informazioak. Horretarako lehenengo eta behin ikastaro batean sartuko gara eta ikastaroaren lehenbiziko atzekaldeko interfazean alegia, hau da editatzeko interfazean, lehenbiziko ikonoak hauetxek dira ikastaroaren deskribapena, dokumentuak, ikasgaiak, loturak, eta bar. Normalian irakasleak egiten duen lehenbiziko gauza da hau aktibatzu eta ikastaroaren deskribapenera joan. Deskribatzea zenbait pausotan egiten den ekintza da. Horretarako hemen jarri dizuet zeintzu diren pauso horiek, urratxo horiek, eta ikonoek argiro adierazten digute bakoitzarekin zer egin daiteken. Zehazki 8 dira, deskribapen orokorra, honetan agertzen dena, bigarrena helburuak edo sedeak, ikastaro horrek dituen helburuak idatzi behar dira, hirugarrenean edukiak jarri behar ditugu, laugarrenean metodologia, bosgarrenean materialak edo ekaiak, seigarrenean giza baliabideak eta baliabide teknikoak, hemen alegia irakaslean orden eta horrelako gauzak ipin daitezke, eta gero bukatzeko 7garrenean ebaluazioa, eta azkeneko bat ere badago, beste atal bat, norberak jarri nahi duena, irakasleak nahi izan ezkero beste bat erantzi, honen bidez egin dezake hori, ezta? Bat egingo dugu ikusteko zein arraz egiten den. Normalean testu dokumentua idatzita eukiko dugu, nik hemen daukadan bezala, kopiatu egingo dut eta sortuko dut bat hain zuzen lehenbizikoa. Kasu honetan titulua emango diot, deskribapen orokorra, eta hemen hemen itxatxi egingo dugu, horretarako esaten digu nola itxatxi behar dugun, eta hemen agertzen daia ikastaro honetan parte hartzeko, biztan denez ikasleek ordenagailua behar dute. Ikastaroa 8 astekoa da, eta orotara 80 ordu egin behar ditu ikasle bakoitzak. Gorde egingo dugu, eta ikusi dugun bezala deskribapen orokorra sortuta dagoia ikasle guztiek ikusi ahal izateko zeri buruzkoa izango den ikastaroa. Helburuak, edukiak eta horrelakoak berdin sortuko ditugu. Beraz, ez dugu egingo, bakarrik pauso bat gehiago eman eta kitxo, horretarako demagun hemen helburuak, komeni da ordena honetan egitea guztiak, beraz hemen idatzi aldugu helburuak edo sedeak, eta hemen idatziko genuke zuzenean, kasu honetan kopiatu gabe, hasi algara ikastaro honek honako helburuak ditu. 2 puntu, eta hor hasiko ginateke hain zuzen helburuak jartzen. Gorde egiten dugu, eta ikusten da helburuak ipinita daudela. Erratzen bagara, erraz ezabatu aldugu atal bat, kasu honetan helburuak demagun kendu nahi dugula, horretarako ikono honetaragoaz, eta automatikoki esaten digu kendu nahi dugun, esaten digu baietz, horren erraz kentzen dugu atal bat. Atalak aldatzeko, hemen lapitza edo arkatza agertzen da, klik egin eskero lehengo web orrialdera goaz, hain zuzen editatzeko orrialdera, eta horre nahi beste aldaketa egin daitezke, eta horrela zaitu. Horren erresa da, gero gogoratu komeni dela menu hau erabiltzea, atzera egiteko, aurrera eta atzera egiteko, eta pausa guztiak zeituzkero, ikuste oso mamitsua den ikastaroa sortu aldugula, osatu aldugula, baina esan bezala kontutan hartu 8 atal, guztitara 8 atal
osatu behar ditugula, guztiak osatutakoan, ikasleak jakingo du nondik nora jo behar duen ikastaro bakoitzean.